Valentino Rossik ez du parerik moto gainean eta ez da espektakulua montatzerako orduan ere. Indotorek Malaisiako sari nagusian nahikoa izan du hirugarren sailkatzea 9. munduko txapelketa bereganatzeko. Eta orduan hasi da showa. Oiozarrak salda ona leloa irakurri ziteken kamiseta soinean eta 9 handi bat zuen arrautzarekin ospatu du titulua. Tipo berezia da Valentino Rossi, haundietan haundiena, moto gainean zein pistatik kanpo. Malaisian laugarren egitea nahikoa zuen Valentinok titulua bereganatzeko. Ez da ongi irten, baina atzetik aurrera eginez, podiumaren azken koska ere bereganatu du gaur goizaldean jokatu den Malaisiako sari nagusian. Gaurko lasterketa Casey Stonerrek irabazi du, merezimendu osoz blai eginda zegoen zirkuituan. Bigarren Dani Pedrosa Espainiarra sailkatu da. Valentinori titulua kendu alzion bakarrak, Jorge Lorenzo, laugarren postuarekin konformatu behar izan du. 250ekoan ere dagoeneko atz puntekin ikutzen ari da titulua Hiroshi Aoyama. Japoniarrak gaur Malaisiako sari nagusian lortutako garaipenarekin 21 puntu ateratzen dizkio Simoncelli italiarrari eta Aoyamak nahikoa du Valentzian 12. postua eskuratzearekin. 125ean Efren Vázquez protagonista. Pilotu bizkaitarrak lasterketa bikaina egin du. Lasterketa buru ere joan da uneren batean, baina bi itzuli falta zirela, 4. postuan zegoala erori eginda. Saiatu da berriz ere itzultzen, baina alperrik. Pena, lasterketa handia egin baitu. Garaipena, Julian Simon, pasaden astean munduko txapelketa lortu zuen Espainiarrarentzat.